Esan beharra daukat, iristen zaizkian proiektuak orokorrean oso interesgarriak egiten zaizkidala. Orduan, orain arte, baietz esan diet gauza guztiei, benetan egin nahi nituelako, ez? Bai egon dira ez esandako gauzak, orduan bai esango nuke banagoela apur bat puntu hortan zinetan gauza batzuei ez esan diezaiek edan. Eta baina hori da kurioso, orain arte iritsi zaizkian gauzak denak gustatu zaizkidala, eta orain ere iristen ari zaizkianak asko gustatzen zaizkit. Bai egon naiz egoeran adibidez, bi pelikula edo bi proiektu aldi berean ematea eta bietako bat aukeratu behar izatea, hori adibidez ez zitzaidan gertatu inoiz, eta aurten lehen aldiz eman zait. Aurreko urtean lehen aldiz esan nion ezetz proiektu handi bati. Nire usten dagoela pixkat apur bat beste fase batean sartzen.